www.radiotxa.info. Uka ezina dena da, Euskarak azkenen urteetan bilakaera izan duela, aurrera pausoak izan dituela, ez? Baina aurrera pauso horiek guretzako eman baldin badira, noski instituzioek aurrera pausoak eman dituzte, baina berezik izan da herri ekimenek, herritarrok egin dugun dinamikari esker. Zer gertatzen da? Ez dago bere euskalduntzea ziurtatua, baldin eta egungo hizkuntza politikekin jarraitzen baldin badugu, emango luke erritmo horretan euskararen berreuskarapena 200 urtera emango litzatekeela. Eta estaturik gabeko hizkuntza batek hor bizirautea ia ezinezkoa du, ezuk horregatik azpimarratu nahi dugu egitura horiek ez dauden bitartean euskara bera ere erritmo honetan hiltzorian egon daitekeela. Estatu propio batek ez izateak beste zerbaiten menpe egoteak suposatzen du eta estatu hietan dauden hizkuntzek trataera hori hartzen dute, beraz euskara bigarren mailako hizkuntza bilakatzen da. Euskara ez da lehentasunezkoa eta kanpo esku hartze horiek ekartzen dute erabakiak hartzen direnean egunen batean ordenantza euskaldun bat izatea antikonstituzionalak baldin badira atzera botatzen dituzte eta euskaraz bizitzeko aurrera pausua izango zena herri batean bilakatzen dute kanpo esku hartze bilakaera bat non hori ukatzen duten, ez? Beraz Espainiar eta estatuen baitan hartzen baldin badira erabakiak zailtzen du horrek euskararen bizirautea, ez? Euskal Herri osoan egoera desberdina ditu, baina baldintzak egun oso antzekoak dira, ez? EAen euskara ofiziala den eremu batean hizkuntzen herritarron hizkuntza eskubideak ere ukatzen dira etengabe. Eta hori ofiziala den toki batean, ez? Zer esanik ez Euskal Herriaren bestelako zonaldeetan incluso ofiziala ez denean, ez? Hori gertatzen da bereziki euskara guretzat ez dagoelako bateratua, ez dagoelako hizkuntza politika baten baitan kokatua eta erdaren baitan pentsatzen delako eta erdaldunei lehentasuna ematen zaielako, ez? Bada garaina gainera Euskal Herrian amankomunean dagoen momentu bat badu EAen estatuto berriaren eztabaida ematen ari da, Ipar Euskal Herrian lurralde elkargoaren eztabaida ematen ari da eta Nafarroan aldaketa dagoen testu inguru honetan eztabaida berezitu bat ematen ari da, ez? Horrek zer ekartzen du? Euskara hor erdigunean ez dagoela jarrita eta erdigunean egongo balitz amankomunean aurrera pausoak eman zitezkeela, ez? Azkenengo urteetan euskararen erakundaren kontsioaren bidez Euskal Herri osorako hizkuntza politika aldarrikatu du eta horren baitan egonda lanean azkenengo urte guztietan instituzioei aldarrikapen hori eginaz. Euskara demokratizatu behar da eta euskara elkarbizitzarako izan behar du ere, tresna egoki bat, eta horretarako euskalgintzan uste dut badagoela nahiko indar metaketa eta bilgune nahikoa. Inposiziorik egon baldin bada, da orain arte gertatu dena, eta da erdarei lehentasuna eman zaiela. Euskara ezagutza bera, bermatu ez denean, erdalaren etxi dela eta hori inposaketa bat izan dela. Baina hori baino gehiago uste dut harreman hizkuntza izan behar duela euskarak eta horrela begiratu behar dugula. Bertako hizkuntza da, beraz, bertan funtzionatzeko hizkuntza moduan baliatu behar dugu. Eta Nafarroaren kasuan bezala, orain arte egon den lege horrek ekarri ditu horrelako pentsamenduak, inposizioa, beldurra, ez da nire hizkuntza, eta ez, euskal herritar guztion hizkuntza izan behar du. Euskaldunon artean harremantzeko hizkuntza bere lurraldean euskara izan behar du guretzat etorkizunean eta horretara heltzeko beharrezko neurriak hartu behar dira eta Nafarroaren kasuan mugak apurtu behar dira eta horretarako borondatea behar da eta beldurra zabaltzea baino harreman hizkuntza behar du izan Euskal Herri osoan orain pertsonak eleanizdunak baldin bagara hori aberatsa da eta hori bultzatu beharrekoa da. Kataluniako adibidea oso garbia da 1955arekin, beraz etorkizunean horrek seguruenik aurrera pausoak izango ditu, beste ofentsiba mota batzuk ekarriko ditu, buru jabe jokatzeko garaia da eta herri gisara pentsatzeko eta moldatzeko garaia, ez? Horretarako ere guk desobedientzia ariketa batera ere deitzen ditugu herritarrak. Bai, batetikan euskara erabiliaz
desobedientzia hori praktikatzen dugu, baina baita ere etorkizunean egungo eragile politiko, sindikal eta sozial guztiok horrela jokatu dezagun. Beraz, guretzat uste dugu martxoan mobilizazioa Nafarroan egitea beharrezkoa ere badela, nahiz eta Euskal Herri osorako aldaketak aldarrikatzen ditugun, bertan eragin nahi dugu eta Nafarroa osoan Euskal Herri osora bezalako ofizialtasuna aldarrikatu nahi dugu eta administrazioi harik eta demokratiko bat eskatzen diogu euskaldunoi hizkuntza demokrazia ezarri zaiguten, aldaketa etorri baldin badu guretzat euskaratik etorriko da eskubide horiek bermatzetik.